ekoizpenekin hasiko naiz zain zuzen ere. Nire ondoan ditut Zoom edizioak enpresako bazkideak, jabeak. Nire ondoan Josema Azpeitia, Aule Gazkiarra da, ezagutzen duzu dena. Gero Andoni Alonso, Donostiarra, eta azkenik ba, Richard Tolosa ere Legazkiarra. Bueno, hauen hiruren artean arduratzen dira, ba, gida kaleratzen duen enpresaz, ezta? Eta, bueno, gero ni Telemarina Beitia naiz, gehienok ezagutzen hau zuen, bestela ba, jakizta zuen ni naizela. Eta azkenengo urte honetan gidaren erredakzioa zedo arduratzen naizena naiz. Amar urte egia sana bilurra ematen do zehazkar pasatzen dien, baina baita esan behar da askorako ematen dutenak. Ez horre ematen do, baina atzo ematen do atzo zala, ba hiru Legazpiar eta Donostiar bat elkartzen hasi ginala, ba Donostin aisialdirako gida bat iteko asmoarekin. Onartu behar dut gauzak asko aldatu diena. Arai hartan, ba, abentura honetan sartu ginen lau bazkidek, ez genuen sentimorik ikusten gure lanaren gatik, denok beste lan bat geneukan, nik beste komunikabidea entzutan lan ikenon, Richard Correo zentzegon, bakoitza zeukan bere ogibidea, eta ordu pila bat sartzen genitun aldizkari hauek ateatzeko, ba, precisamente, proiektu honetan sinesten gendulako eta pentsatzen gendulako nonbaitea eramango gintzula, hasitako bidea, eta denborak eman erakutsi digu, ba, hola izan dela, gaur asko aldatu dagoera, bazkidek, Andoniren salbuespenarekin jarraitzen dola ba, komunikazioaren munduan sartuta, honetara dedikatzen gea bakarrik, Zume gaur egun dauke zazpi langile, bi komertzial, eta dozenaka kolaboratzaile, banatzaile, eta ba, gida bezalako beste hiru produktu argitaratzen ditugu, Donostikoa, Tolosaldekoa, Goierrikoa, publikatzen dugu baita ondo jana aldizkaria, Gabonetan etxeetan denok jasotzen dituzuen liburuak ere, ba, oso produktu arrakastatxua eta maitatua osartuko nintzake esatea bihurtu dana. Eta hortaz aparte, ba, erakunde askorentzat egiten ditugu aldizkariak, folleto, lan desberdinak. Hori bai, jende gehiago izan da, jende gehiago egongo beha, honetaz bizi geha, eta posten gaitu, baina lana bere horretan jarraitzen du. Gau pasak eta kobrakutu gabeko ordu estrak jarraitzen dute, agian lehen baino gutxiagotan, baina argi dauket gure nola baiteko arrakasta honen arrazoi nagusia, ba, ondo egindako lana izan dela, bildurri gabe egindako lana, hori zarantzari gabe. Es difícil agradecer a toda la gente que te ha ayudado a llegar aquí, pero lo voy a intentar en la medida de lo posible. Por una parte, como no, agradecer su confianza a los cientos y cientos de anunciantes que han confiado en nuestros productos y han utilizado nuestras guías, libros, para dar a conocer su oferta comercial. La financiación, como no, es la espina dorsal. ¿Qué oportunidad? ¿Qué oportunidad? Gracias.
Bai.